Aurtengo udan, denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriara dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraza den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Ekainaren 23 Bilboko aireportuko ez onartuen eremuan dagoen 20 urteko gizon sahararra deportatuko dute bihar Marokora. Izan ere, Auzitegi Nazionalak ez du kautelazko neurriak hartu gazte sahararrak asilo ukatzearen aurka jarri zuen errekurtsoaren aurrean. Auzitegi Nazionalak argudiatu duenez gazte sahararraren kontakizunetik ez da ondorioztatzen arrisku larria, berehalakoa eta egungoa dagoenik, behintzat badaezkodako neurriak hartzeko adina. Gainera, kontakizunak ez duela zehaztasunik gehitu du. Egoera salatzeko asmoz mobilizazioa egin du saharar komunitateak gaur Bilbon. Polisario vencerá. Sahara, ligatu. Sahara, askatu. Sahara, askatu. Yusuf, askatu. Yusuf, askatu. Yusuf, askatu. Espainiako diputatuen kongresuak botere judizialaren kontseilu nagusia reformatzeko legea premiaz izapidetzen hastea onartu du PPren eta PSOEren 258 aldeko botoekin. Euskal alderdiek ekimenak kritikatu dute. EH Bilduk esaterako jakinarazi du ez duela parte hartuko botere judizialaren kontseilu nagusiko kide berriak aukeratzeko bozketan. Ez dugu positibotzat jotzen, ez botere judizialaren kontseilu nagusia berritzeko akordioa, ez da ura aldatzeko PSOEk eta PPek adostu duten proposamena ere. Eta oinarrizko arrazoiengatik egiten dugu balorazio kritiko hau. Proposamena ez doa norabide honean. Ez duelako konpontzen goi estamentu judizial gehienetara hedatzen den arazo nagusia. Justiziaren politizazio eta instrumentalizazio etengabea. Herritarrek demokratikoki hautatutako ordezkari publikoen zilegitasuna eta erabaki politikoak zalantzan jartzeko. Sexu indarkeriaren biktimei arreta integrala emateko foru zerbitzuak dagoeneko badu espazio fisiko bat Donostiako erdigunean, guztiz irisgarria, Kamino kaleko lehenengo zenbakian berehalako arreta eta akonpainamendu integral eta espezializatua emateko eguneko 24 orduetan, urteko 365 egunetan berriki edo iraganean sexu indarkeriaren bat jasan zuten edo jasan zutela uste duten emakumei, haien familiei eta gertukoei. Zerbitzua herritarrei zabalik lanean ari da beraz dagoeneko. Datozen hilabetetan Arrasate eta Goierrin ezarriko diren zerbitzu berriak ere gehituko zaizkio gainera. Sanferminetarako 2 egun falta dira eta Erretxapeako Orruna parkean kokatutako barrakek bihar irekiko dituzte ateak arratsaldeko 5etan, uztailaren 15 arte egongo dira irekita. Euskal Autonomia Erkidegoko osasun garraioa publifikatu behar dela aldarrikatu du LAB sindikatuak Eusko Jaurlaritzaren parean. Araban eta Bizkaian diharduen Lapau enpresak indarrean dagoen hitzarmena betetzeari utziko diola iragarri duenetik langileen artean ziurgabetasuna nagusi dela salatu du. Lapau sartu zenetik salaketa ugari jaso ditu hainbat kontu ezberdinengatik. Hala nola, deskonexio digitala ez betetzea, egutegian irregulartasunak, nominen ordainketetan atzerapenak, lan arriskuen arloan zehapen larriak eta zalantzan jar daitezkeen beste praktika batzuk. Eta espero bezala, Eusko Jaurlaritzak egoera horien aurrean ez du ezer egin, eta ez du erantzunik eman Lapau enpresaren ez betetzeen aurrean. Beste behin ere, Eusko Jaurlaritzak beste aldera begiratzeko jarrera agertu du. Kiroletan 100.000 ultratraiaren aurkezpena egin dute gaur. 13. ediziora iritsi da 100.000 froga eta udalarentzat benetan poztekoa da. Antolatzaileek eta bolondres taldea osatzen duten pertsonek urtez urte proba honen inguruan egin duten ibilbidea. Eta hori aitortza dagokigu. Kirol proba hau 100.000 eta 100.000 inguruan dauden beste 2 probak ere oso kirol proba ospetsuak dira. Eta behasainentzako onuragarriak dira noski, ez? Batetik, gurea dugun auzolana gizarte kohesioa sustatzen dute, erlazioak sortzen dituzte, pertsonak sozializatzeko puntu bat ere badira, nolabait parte hartza sustatzen dute eta horrekin gizarte
inklusiboago bat ere eraikitzea ahalbidetzen dute, eta horren froga da korrikalari eta komunitatearen artean sortzen den elkartasun giro hori askotan, ez? Gabon guztioi, Bilboko aireportuan dagoen sahararra Marokora deportatuko dute Auzitegi Nazionalak kautelazko neurriak baztertu ostean. Auzitegi Nazionalak errefusatu egin du kautelazko neurriak hartzea gazte sahararrak asiloa ukatzearen aurka jarri zuen helegitearen ondoren. Beraz, Polizia Nazionalak aurreikusitakoaren arabera Tangerrerako hurrengo hegaldian deportatuko dute ostiral arratsaldean. Bien bitartean, saharar baino gehiago iritsi dira Nafarroara uda pasatzera. 93 adingabe saharar iritsi dira Nafarroara asteazken honetan, oporrak bakean programaren baitan, uda Nafarroako harrera familiekin igarotzeko. Tindufetik, Algeriatik, bidaia luze bat egin ondoren, non duela 59 urtetik errefuxiatuen kanpamentuetan bizi diren, amarterdiak aldera 2 autobus iritsi dira Orkoiengo gizartetxera, non beren harrera familiak zain baitzituzten. Batzuk bizirik iraun behar duten basamortu arriskutsutik inoiz irten gabeak, harriturik jaisten ziren autobusetik ikusten zutenarekin. Beste batzuk, errepikatu dutenek, begiradaz bilatzen zituzten senideak, berriz elkartzeko irrikaz. Umeetako 12 desgaitasuna dute eta uda Orkoiengo San Miguel ikastetxean igaroko dute, anasek hartuta. Karol García oporrak bakean programaren arduradunak aurretan erabeek bizi dituzten egoera larriak kontatu ditu. Este proyecto es muy importante, ¿verdad, Hamdi? Por varios motivos. El primero es sacarles del calor asfixiante que hace ahora allí, que hay días que ya hemos superado los 55 grados y hemos llegado a estar a más de 60. El segundo es para hacerles una buena revisión médica, pues porque allí, aunque hay médicos, pues las condiciones no son las adecuadas, porque están viviendo en un campamento de refugiados. El tercero es pues para darles una buena alimentación, porque es increíble en 2 meses lo que pueden mejorar estos niños y niñas en su tema de salud, simplemente por comer varias veces al día, porque allí en estos momentos, pues por desgracia, no pueden comer todo lo que necesitan. Anas, oporrak bakean programa kudeatzeaz arduratzen den elkartea da. Ekimen hau duela 25 urte sortu zen Saharako ordezkaritzaren hitzaldi baten ondoren. Jose Otsoa aurren bizitza hobetzeko lanean hasi zenean. Bestalde, Fronte Polisarioak Nafarroan duen ordezkari izendatu berri duten Handi Mansurrek eskerrak eman nahi dizkie Nafarroako familiei eta Anasri Saharar herriarekin egindako elkartasun lan nekaezinagatik. Frantziar estatuko hauteskundeei begira Peio Etxelekuk eta EAJko 3 hautagaiek Fronte Popularraren alde bozkatuko dute bigarren itzulian, eskuin muturraren mehatxuari buru egiteko hartu dute erabaki hori. Frantziako Asamblea Nazionalerako hauteskundetan EAJak 3 hautesbarrutietan aurkeztu zituen hautagaiek jakinarazi dutenez, Fronte Popularraren alde bozkatuko dute bigarren itzulian. Uztailaren 7an, Iñaki esan izen hautagaitza sostengatuko dut, hautagai izan naintzen 4. bozka eremuan. Azpimarratu nahi dut. Bere azken 2 urte hauetako lanek bat egiten dutela gure abertzale ikuspuntu anitzekin. Uztailaren 7an, indar abertzale guziak hauan birorik gabe, eskuin muturraren kontrako boz batean biltzea nahi dut. Hori horrela, Iñaki Etxanizi, Colet Capdebieli eta Peio Dufori emango diete botoa, 4., 5. eta 6. hautesbarrutietan urrenez urren. EAJ, EH eta Macronen alderdiaren ordezkariarekin bildu da, eta bi elkarrizketa horien ondotik hartu dute erabakia. Nire emozio nagusia beldurra da.
nire egin behar nagusia, nire erantzukizuna. Beldurra eskuin muturraren aurrean. Giza eskubideak arriskuan daude. Gure demokrazia arriskuan dago. Gure gizartea bere egoismo eta interes partikularetan zatitzen dena arriskuan dago. Gure Euskal Herria arriskuan da. Bien bitartean Macronen alderdiko hautagaiak kritika egin dio EAJaren erabakiari eta adierazi du zentroko bloke baten alde egin beharko litzatekeela. Ce qu'on cherche, c'est de retrouver un front médian, central et centriste qui s'articule donc de la droite républicaine, des républicains aux sociodémocrates. Et je pense que les sociodémocrates, y compris certains, qui figurent sous la bannière de LFI. Igandean beraz, lehia estua espero da ezkerreko Fronte Popular berriaren eta eskuin muturraren bilgune nazionalaren artean. Eusko Jaurlaritzako lehendakaritzak jakinarazi du Imanol Pradales lehendakariak gaur 8 hasiko duela alderdi politikoekin egitekoa den bilera sorta. Batzar horien helburua izango da gobernu programaren berri ematea eta herri lehentasun eta erronkei buruzko hausnarketa partekatu bati ekitea eta lan metodologia bat ezartzea. Edukiei dagokionez, Jaurlaritzak lehentasun gisa jarri du euskal osasun sistemari buruzko herritun zabal bat lortzea. EH Bilduk ez du parte hartuko botere judiziala eguneratzeko eta kide berriak aukeratzeko bozketan. EH Bilduk ez du parte hartu botere judizialaren kontseilu nagusiko kide berriak aukeratzeko bozketan, ez da hura berritzeko lege aldaketaren tramitazioan ere. Honela iragarri du Mertxaizburua EH Bilduren kongresuko bozeramaileak. Euskal Herria Bildu sekula ez du parte hartu botere judiziala eguneratzeko negoziazioan, hautaketa prozesuan, ez da bozketan ere. Eta kasu honetan ere, gure jarrera ez da ezberdina izango. 78ko erregimenaren zutabei men egiten dien akordio hau ez delako ezerren bermea. Ez duelako ziurtatzen, etorkizunean ez dela errepikatuko urteotan ikusi dugun blokeo onartezin hau eta haren larriagoa dena, akordio honek ez duelako lawfare estrategiarekin amaituko, orain arteko izaera antidemokratikoa betikotu baizik. Argi daukagu, erregenerazio demokratikoa ez dela lortuko gobernatzea lortzen ez duten bakoitzean jasarpen politiko, judizial eta mediatikoaren bidea bultzatzen duen eskuinarekin ados jarrita. Por ello, como formación independentista y de izquierda, Euskal Herria Bildu no participará ni de la negociación, ni de la elección de los nuevos miembros del Consejo General del Poder Judicial, ni en la votación ni en la tramitación de la ley propuesta para su modificación. Ni lo hemos hecho ni lo haremos ahora. Ildo beretik Aizpuruak nabarmendu du botere judizialak hamarkada daramatzala Euskal Herriko, Galiziako eta Kataluniako independentistak kriminalizatzen. Beraz, EH Bilduk espero du bi indarren arteko akordioa puntuala izatea. Eusko Alderdi Jeltzaleak bere aldetik abstentziora jo du kongresuko bozketan. Gasteizko alkate Maider Etxebarriak iragarri du elkarrizketak hasi dituela Espainiako Garraio Ministerioarekin merkantzien trafikoa hiritik aterako duen trenbide saihesbide bat eraikitzeko aukera aztertzeko. Etxebarriak udal politikaren eztabaida orokorrean egindako hitzaldian aurreratu du ekimen hori. Gasteizko alkatetza hartu zuenetik urte bat pasa denean, udal politikari buruzko lehenengo eztabaida orokorra gidatu du Maider Etxeberriak. 12 hilabete hauetan zehar lortutakoa errepasatu eta aurrera begira burutu nahi dituen proiektuei buruz hitz egin du. Hala nola, iragarpen nagusienen artean, salgaien trenak hiriko iparraldetik desbideratuko zituen saihesbide bat sortzeko aukera aztertzen ari dela. Trenen inpaktua murrizteko helburua duen neurri honen bideragarritasuna urte erdi barru ezagutuko dugu. Garraio Ministeritzak analisiak bukatzen dituenean. Es razonable analizar la posibilidad de desviar esos trenes de grandes dimensiones con un bypass desde Jundiz que rodee la ciudad por el norte, de manera que la ciudad consolidada se limite a recibir los convoyes de pasajeros.
Airearen kutsadura handiko momentuetan autobusak doakoak izango direla eta trafikoa murriztuko dela ere iragarri du. Ostiralean onartuko den epe laburreko ekintza planean aurreikusitako neurriak dira. 3 egoera definitzen dituen plana, horietako bakoitzerako neurriak ezarriz. La situación preventiva, la situación de aviso y la situación de alarma. La de alerta va a contemplar la recomendación de limitar la práctica deportiva en el exterior, de tráfico como aplicar la gratuidad del billete del autobús urbano o restringir la circulación en el centro en función de las etiquetas medioambientales de la DGT. Begirada atzera botaz, Alderdi Sozialistak eta EAJak osatutako gobernuak oposizioarekin erdietsitako akordioak goraipatu ditu. Izan ere, talde guztiekin adostu du. Aurrekontuak Euskal Herria Bildurekin, iregintza antolamendurako plan orokorra elkarrekinekin eta bestelako akordioak Alderdi Popularrarekin. Si hay una cosa que ha quedado clara en este intenso arranque de mandato es que este es el gobierno de los acuerdos. Un gobierno que ha sabido pactar con todos los grupos municipales. Jendearen bizitza arduratu eta haien arazoak konpondu nahi ditugu. Eta hori akordio gehiagorekin bakarrik lor daiteke. Lortu ezin izan zuen ordenantza fiskalei buruzko akordioa ekarri dugu gora ere. Hurrengo urterako hau posible egiteko asmoarekin negoziatzeko deia luzatu die oposizio taldeei. Politika aurrerakoiak indarrean jartzeko bada, Euskal Herria Bildu zubiak eraikitzeko prest dagoela baieztatu du Rocio Bitero bozeramaileak. Alderdi Popularrak beraldetik, hiri proiektua ez izatea leporatu dio alkateari, hiria gainbehera egoerara eramaten ari dela baieztatuz. Zentzu berean, etorkizunerako planik ez izatea kritikatu du Elkarrekin Gasteiz taldeak, akordioak erdiesteko borondatea erakutsi badu ere. Gipuzkoako Aldundiak sexu indarkeriaren biktimentzako arreta integraleko baliabide nagusia zabaldu du Donostian, Udane konta eguzu. Sexu indarkeriaren biktimei arreta integrala emateko gunea ireki dute Donostian, Gipuzkoan aurrenekoa, zentro eguneko 24 orduetan egongo da zabalik urteko 375 egunetan. Baliabide nagusia Donostian dagoen arren datozen hilabeteetan Arrasate eta Goierren zerbitzu berriak ezarriko dira. 3 zentro hauen bidez, Gipuzkoak gizarte larrialdiko zerbitzuaren bidez ematen duen arreta indartu nahi da, hurbileko zentro espezializatuak zabalduta emakume bakoitzari erantzun integrala emateko. Gipuzkoako Aldundiak sexu indarkeriaren biktimentzako arreta integraleko baliabide nagusia zabaldu du Donostian. Zentro eguneko 24 orduetan egongo da zabalik, urteko 375 egunetan. Baliabide nagusia Donostian dagoen arren Arrasateko eta Goierreko beste 2 zentroekin osatuko da zerbitzua lurralde mailan. Berehalako arreta eta akonpainamendu integral eta espezializatua ematea da helburua, eguneko 24 orduetan urteko 375 egunetan. Berriki edo iraganean sexu indarkeriaren bai jasan zuten edo jasan zutela uste duten emakumei, haien familiei eta gertukoei. Zerbitzua herritarrei zabali dagoeneko eta datozen hilabeteetan Arrasate eta Goierren zerbitzu berriak ezarriko dira. 3 zentro hauen bidez Gipuzkoak gizarte larrialdiko zerbitzuaren bidez ematen duen arreta indartu nahi da, hurbileko zentro espezializatuak zabalduta emakume bakoitzari erantzun integrala emateko. Arreta guztiz pertsonalizatua da, presentziala naiz telematikoa, online eta telefonoz, eta baita biktima dagoen lekuan ere ara joango bailirateke langile teknikoak arreta individuala taldeko edo ikuspegi komunitariokoa ematera, horrela zerbitzuaren lurralde irismena bermatzeko. Donostiako zentroari dagokionez oraingo kokalekoa behin-behinekoa da. Gros auzoan aurreikusitako zentroa egokitzeko lanak hilabete batzuk barru amaituko baitira. Bestalde Arrasateko zentroa aurreikuspenen arabera azaroa zabalduko da eta Goierrikoa ere urte amaitu baino lehen aktibatuko da. 3 zentro berri hauekin aurrera pauso bat eman eta emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimak hartatzeko sare guztia indartuko dute. Harremanetarako telefonoa 900-840-0 edo eta emaile indarkeria marratxoa sexuala abildua gipuzkoa.eus eskura dituzue. Iruñerrian, Barañaingo Alaitz BHIk batxilergoko D ereduko 2. lerroa izango du datorren ikasturtean. Nafarroko Hezkuntza Departamentuak Barañaingo ikastetxe publikoari jakinarazi dio 2024-2025ko ikasturterako euskarazko 2 lerroei eutsiko diela.
Atzera egin du, aurretik iragarria zuelako euskarazko ikasgela bat kentzeko asmoa, non 26 ikasle kanpoan gelditu behar ziren. Ikasle eta familiek protesta ugari egin dituzte orain arte. Azkenik, batxilergoko lehen mailan zientzia, humanitate eta gizarte zientzien arloan 2 ikasgela izanen dira alaitzen. Nafarroako gobernuak jakinarazi duenez, erabaki horrekin D ereduaren eskaintza eta eskaria modu tekniko eta arrazoizko batean orekatu dira Iruñerrian. Hezkuntzako plangintzarloak DBH-ko eta batxilergoko 15 talde inguru gehitu ditu hezkuntza sare osoan. Horietako bat izan da Alaitz BH-iko batxilergoko lehen ikasturteari dagokiona. Hala ere, prozesua ez da amaitutzat ematen irailean ikasturtea hasi arte, eta beste zenbait talde gehitu daitezke oraindik ere eskolatze premien arabera. Iruñara goaz, Sanferminak gerturatzen ari zaizkigu eta. Sanferminetarako soilik 2 egun falta direla, gaurkoan Runa Parkera gerturatu gara, hemen Arrotxape auzoan kokatzen den gunera, hemen barrakak muntatzen baitira, eta bihartik aurrera haien ateak irekiko dituzte, naiz eta Sanferminak 6an hasiko diren. Arratsaldeko 5etan ateak irekiko dituzte, eta uztailaren 15 arte irekitak egonen dira. Aurrentzako eta helduentzako gunea izango baita hau, eta Korralillosen beko zonaldean aurkituko ditugu. Iruñeko Arrotxapea auzoko Runa Parkeak joan den ostegunean hasi zen ferialeko lehen atrakzioak jasotzen datozen Sanfermin jaietarako. Gaur Sanferminetarako 2 egun falta direnean, eta ateak irekitzeko egun batera azken ukituak ematen ari dira. Azoketako industrialariak beren atrakzioak muntatzen saiatzen ari dira egunotan, eta beti pizten dute jakinmin handia, batez ere txikienen eta gazteen artean. Barrakak dira aspaldiko garaietatik Sanferminekin lotuta egon den erakargarrietako bat, naiz eta oraingo barrakek haien antzik ez izan. Aurten ere festarako gutxiago falta dela eta Sanferminak kale kantoiaren bueltan daudela erakusten duen ezinbesteko seinaletako bat da. Bihar arratsaldeko 5etan irekiko dituzte haien ateak fanatikoenek haietaz goza dezaten. Ohitura denez, Sanferminak 14an amaitu arren, aurrek 15 arte gozatu ahal izango dituzte, prezio merkeagoan. Barrakez gain, janari postu ezberdinak eta tirapitxoi ohikoa aurki ditzakegu, baita tombolantojito sospetxoa ere. Ausartenentzat atzean izuaren etxea dago. Ohiko atrakzioak ere badaude, hala nola talkautoak edo matxinsaltoa. Beraz, bihartik aurrera, ia egun osoan zehar barrakak irekita egonen dira. Sanferminekin loturiko albistekin segiz, 1500 litro likido irristagaitz zabaldu dituzte erorikoak saiastu eta entzierroa seguruago egiteko asmoz. Sanferminetako entzierroaren ibilbidearen 1700 metro karratuetan likido irristagaitza jaurti dute. Pabitek enpresa Madrildarreko 10 langilek, Iruñeko udaleko herritarren segurtasun eta bizikidetzarloko langilek gainbegiratuta likido irristagaitza barreiatuko dute Sanferminetako entzierroaren ibilbidearen zati batean. Iruñean gehien kezkatzen duen gaietako bat entzierroaren segurtasuna da, bereziki ibilbidean zehar zezen bat aske geratzea, eta horrek areagotu egiten du harrapakadetaren bat gertatzeko arriskua. Pabitek enpresako langile batek produktua nola funtzionatzen duen azaldu du. Lo que hacemos es esparcir el producto con unos cepillos y luego neutralizamos todo con agua, con abundante agua. Consiste en realizar una reacción química con los minerales del pavimento y lo que hacemos es crear millones de microporos. Estos microporos, al estar el pavimento mojado, hacen una acción ventosa y evitan el patinazo. Iruñeko udalak proba pilotu bat egin zuen 2005ean, lurrean ez irristatzeko soluzio kimiko batekin. Urte horretatik aurrera produktu hori aplikatzen da. Zezenen erorketa horiek ohikoak ziren Merkaderesen eta Estafetakalearen arteko bihurgunean. Hori dela eta duela urte batzuetatik ona produktu irristagaitz bat aplikatzea erabaki zen. Bainu guneetan edo dutxetan irristadak eta erorikoak saiesteko erabiltzen denaren antzekoa. Helburua da Sanferminetako entzierroak horritzen duten zezenek irristez egitea eta ez erortzea. Ekonomia gaietara salto, ela lehendakariarekin bilduko da, baina uste du Urkulluren politikei segida ematera datorrela.
Behar ginen aldarriekin segiz, Eskola Autonomia Erkidegoko osasun garraioa publifikatu behar dela aldarrikatu du LAB sindikatuak Gasteizen. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako zerbitzuaren kudeaketa publikoa aldarrikatu du LAB sindikatuak. Eusko Jaurlaritzaren aurrean elkarretaratu da, privatizazioak zerbitzuaren okertzea ekartzen duela salatzeko. Zerbitzuaren privatizazioak horrelako egoeratara garamatzala pentsatzen jarraitzen du. Langileak erretzera, baliabideak geroz eta eskasagoak izatera eta zerbitzua betetzen dela bermatzea arriskuan jartzera eramaten gaitu. Beraz, zerbitzuaren kudeaketa publikoa defendatzen eta aldarrikatzen jarraituko dugu. Uste baitugu funtsezkoa dela herritarrei zerbitzu ona emateko. Ekainaren 11an ambulantzietako hitzarmena sinatu zuten ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Akordioaren aurka agertu da LAB. Dauden arazoak betikotuko dituen hitzarmena dela salatuz. Erosteko ahalmenaren galera berreskuratzen ez duen soldata igoera batera eta ordu murrizketa batera mugatzen da gehien bat. Ez da ia hobekuntzarik egin baimenei eta lizentziei dagokionez. Estatuko familien lege berriarekin indarrean daudenetatik haratago. Araba eta Gipuzkoako ambulantziak kudeatzen dituen Lapau enpresaren jarrera kritikatu du sindikatuak, baita Eusko Jaurlaritzarena ere. Lapau sartu zenetik salaketa ugari jaso ditu hainbat kontu ezberdinengatik. Hala nola, deskonexio digitala ez betetzea, egutegian irregulartasunak, nominen ordainketetan atzerapenak, lan arriskuen arloan zehapen larriak eta zalantzan jar daitezkeen beste praktika batzuk. Eta espero bezala, Eusko Jaurlaritzak egoera horien aurrean ez du ezer egin, eta ez du erantzunik eman Lapau enpresaren ez betetzeen aurrean. Beste behin ere, Eusko Jaurlaritzak beste aldera begiratzeko jarrera agertu du. Gauzak horrela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako zerbitzua publiko bihurtzearen alde mobilizatu da LAB sindikatua. Greba mugagabean daude Zementos Rezolako langileak, Udane konta eguzu. Azken astean hasitako greba mugagabekin indarrean jarraitzen dute Zementos Rezolako, Arrasateko Mikrolikuideko eta Nafarroako Mondelez enpresetako langileek. Zementos Rezolan 56 kaleratze bertan bera uzteko eskatzen ari dira, Arrasateko Mikrolikuiden berriz plantillaren erena ez kaleratzeko eta Mondelezen hitzarmen duin baten aldeari dira lan uztean. Testuinguru honetan LABek kaleratzerik gabeko trantsizio ekosozial baten beharra aldarrikatu du. Krisi klimatiko larria bizi dugun honetan trantsizio ekosoziala beharrezkoa dela aldarrikatu du LAB sindikatuko Garbina Aranburu koordinatzaile orokorrak. Industrian birmoldaketa sakon bat egin behar dela eta birmoldaketa horien barruan deskarbonizazio prozesu bat eman beharko dela. Aldiz uste du Zementos Rezola moduko enpresentzat deskarbonizazioa enplegua suntsitzeko argudio eta aitzakia bilakatzen ari dela. Guk ez dugu trampa horretan erortzeko inolako asmorik, gu noski deskarbonizazioaren alde gaude, baina horrek eskatzen duena da prozesu horiek planifikatuak izatea, prozesu horiek ordenatuak izatea, transizio ekosozial bat egin behar da, eta transizio hori ezin dute enpresek lideratu. Transizio horretan langilei hitz eman behar zaie eta langileekin negoziatu eta adostu egin behar da. Trantsizio ekosoziala aurrera eramateko liderazgo publiko sendo baten beharra azpimarratu du, plan integral bat izatearekin batera. Ildo horretan eskuartze publiko sendoa izango duen industria politika eskatu dio Eusko Jaurlaritza berriari. Eta horrek gaur egun arteko politikak alboratzea, beste norabide bat eskatzen du. Enplegu planak behar dira eta lanaldi murrizketari ere heldu behar zaio eta lanaldi murrizketa sakon bat beharrezkoa da. Horri gehitu dio eraldaketa prozesu hori ezin dela ulertu eta ezin dela gauzatu langileen parte hartze eta adostasunik gabe. Deskarbonizazioa medio 56 kaleratu nahi dituzte Añorgan. Hori ala Zementos Rezolako langilek hainbat egun daramate greba mugagabean. Baina ez dira greba mugagabean dauden bakarrak, Arrasateko Mikrolikuiden kasurako enpleguaren defentsan daude, edota Nafarroako Mondelezen hitzarmen duin baten alde. Bederatzi hilabetez negoziaketetan aritu ostean, Gipuzkoako ingurune naturaletako salbamendu eta sorosletza zerbitzuetako langileek hitzarmena sinatu dute. Comisiones Obreras eta LAB sindikatuek sorospen eta salbamendu hitzarmena sinatu dute Gipuzkoako hondartzetan 9 hilabeteko negoziazioaren ondoren.
Orain arte existitzen etzen negoziazio esparrua sortzarekin batera zeinak etorkizunean ere sektore arautzen jarraitza ahalbidetuko duen Gipuzkoako hondartzetako sorosleen lan baldintzak duinduko dira. Sindikatuen ustez mugarria da segurtasun juridikoan bai eremu horretako langileentzat bai udaletan lizitatzen duten enpresentzat. Izan ere gaur egun Gipuzkoako udalek kudeatzen dituzten hondartzetan lan egiten dutenen kontratuetan lan baldintzak berdintzen ditu. Komisiones Obrerasek txalotu egin du lortutako akordioak titulartasun publikoko kiroldegien sektoretik ere bereizten duelako Gipuzkoako hondartzetako sorospen eta salbamendu zerbitzua. Gaineratu du aurrerapen hori garaipen garrantzitsua dela hondartzetako segurtasuna zaintzen dutenen lan eskubideak babesteko eta lan baldintzak duintzeko. Bestalde labek oso balorazio positiboa egin du sektoreko lehen hitzarmen horrek dakarrenaren inguruan, eta bereziki azpimarratu ditu aurrerapenak honako hauei dagokienez. Igerilekuetako sorosleekin soldata parekatzea, urtarokotasun plusa sortzea, antzinatasun plusa kentza dakarren arren soldata taulen eguneraketan urtero uneko bat gehiago izan dezaten, igandea jaiegun gisa aitortza lan egindako orduakoitzeko 1,5ko igoerarekin eta hitzarmen kolektiboa blindatzea, ez aplikatzeko klausularekin eta ultraaktibitate mugagabearekin. Hala ere laben iritziz negoziazio prozesua are gehiago estutu zitekeen eta titulartasun publikoko kiroldegitako instalazioen hitzarmen kolektiboan bermatzen diren zenbait gai hobetu. Hala nola asteko 35 orduko lanaldi arautzea edo soldataren 100% kobratzea edozein lan gertakaritan edo KPI-ari lotutako soldata igoerak. Abiadura handiko trenari lotuta Euskal Y-koaren eta Nafarroaren arteko lotuneak eztabaidari iturri izaten segitzen du Euskal erakundeen artean. Espainiako gobernua txosten tekniko bat egiten ari dela eta guk txosten hori oraindik ez dugu ezagutzen. Beraz, pentsatzen dut, agerian jarri diran ikuspuntu hauek ere nolabait, oraindik txosten teknikoa ez baldin badago, guk nahiago dugu horri itxaron, ez zer esan aurretik. Hala ere, astelenean bertan egon ziren hiru aldun nagusiak lehendakariarekin bilduta, Gasteizen eta ni ziur nago hiru aldundietako aldun nagusiak eta lehendakariak danok dakigula itsasontzi berdinean goazela eta Euskadi dala gure itsasontzia. Etxebizitzak sasoi baterako alokatzea arautuko du Espainiako gobernuak. Espainiako gobernuak etxebizitzak alde baterako alokatzea arautuko du. Izan ere 2023ko maiatzean onartu zen etxebizitza legea, baina aldi baterako alokairuak legetik kanpo geratu ziren. Beraz, Espainiako gobernuak iragarri duenez, atal hori arautuko du dekretu bidez. Hemos de regular fundamentalmente la causalidad. La temporalidad dependerá de la causa. Asmoa delako aldi baterako alokairua benetan behar dutenei ematea eta horretarako ezinbestekotzat joko dute alokairua justifikatuta dagoen jakitea. Hori horrela alokairu kontratuak erregistro baten inskribatu beharko dira eta bertan arrazoiak eta iraupena argi utzi beharko dira. Pisu turistikoen aferari ere heldu dio Espainiako ministroak eta adierazi duenez bizilagunak ahalduntzeko helburua dute. Se trata de empoderar a los vecinos, de garantizar la convivencia en las comunidades de vecinos y también en las ciudades, que sea determinante la opinión de los propietarios de estas viviendas en régimen de propiedad horizontal a la hora de aceptar o no la implantación de una actividad económica en sus fincas. Y por tanto vamos a ajustar la
redacción de la Ley de Propiedad Horizontal para garantizar la autorización por parte de los vecinos o, en su caso, el veto a este tipo de actividades económicas. Etxebizitza ministroak iragarri du talde parlamentarioekin eta gizarte eragileekin hitz egingo duela aldaketak gauzatzeko biderik egokienak aztertzeko. Nazioartean jarraituz hauteskunde eguna dute gaur Erresuma Batuan. Bidenek onartu egin du ia lo geratu zela Donald Trumpen aurka eginiko eztabaidan eta Harrisek baztertu egin du presidentea ordezkatzea. Aspaldi ari da Joe Biden Amerikako Estatu Batuetako presidentea bere osasun egoera kezkagarriaren zantzuak ematen eta hauteskunde presidentzialetarako hauteskunde debatean areagotu egin ziren. Eligible for what I've been able to do with the COVID, with dealing with everything we have to do with, look, if we finally beat Medicare. Horren ostean, alarma guztiak piztuta daude demokraten artean, Texasko ordezkari demokrata izan dela eskatzen Bidenek alde batera egin dezala, eta gero eta gehiago dira presidentearen osasun egoerari buruzko xehetasun gehiago eskatzen dituztenak. Alderdi demokrata diruz hornitzen dutenen artean ere kezka da nagusi. Antzeko eskakizuna egin dio The New York Times egunkariak hauteskundetarako hautagaitza bertan bera uzteko eskatu dio presidenteari. Alderdi demokratak krisi betean dagoela hautatuko dute ofizialki edo ez Joe Biden Ameriketako Estatu Batuetako presidente gai, abuztuan egingo den demokraten konbentzio nazionalean, izan ere Biden ordezkatzeko mamua badabil demokraten artean eta dagoeneko mahai gaineratu dira zenbait izen, tartean Kamala Harris egungo presidente ordea eta Kaliforniako eta Michiganeko gobernadoreak. Kiroletan 1.000 lasterketa aurkeztu dute gaur, Udane, konta iguzu? Beasaingo igartza jauregian 1.000 ultratrailaren 2024 urteko aurkezpen ekitaldia ospatu berri dute pasaren ekainaren 13an izen emateak. Itxi eta gero korrikalariak prest dira 13. edizioan parte hartzeko. Aurten 425 korrikalari izango dituzte 1.000 lasterketan, 537 Goierriko bi handiaken eta 350 Marinburumendi maratoian. 1.171 kilometro ditu Beasaindik Beasainera, Beasaina hasi eta Beasaina amaituta, 11.000 metroko gorabehera positiboarekin laburbilduz 4 mendi maratoi elkarren segidan. Berez lasterketa bada, lasterketa garaipena edo podiuman nahi dutenentzat, iraupen proba berriz gainerako guztientzat bukatzea baitute helburu. Datorren astean uztailaren 12, 13 eta 14an ospatuko da 1.000 ultratraila, dena prest dute ordurako. Badator urtero egin ohi den 1.000 lasterketa. Uztailaren 12an hasiko da Beasainen eta 30 herrietako mendiak zerkatu ostean, uztailaren 14an Beasainen amaituko da. Korrikalariek 171 kilometro izango dituzte aurretik 10.500 metroko gorabehera positiboarekin. 4 mendi maratoiren parekoa da baina dena segidan. Hala ere ultratrailarekin batera badira beste 2 lasterketa ere, Goierriko bi handiak eta Marinburumendi maratoia. 13. edizioa da honakoa eta aurten Euskal Herriko zein nazioarteko 1000 korrikalari baino gehiago izango dira irteeran. Horrelako lasterketek kirol mundua mugiarazten duten moduan gizarte kohesioa eta auzolana sustatzen ditu, eta turismoan ere eragin handia du. Azken finean, Beasain, Gipuzkoa, Goierri eta Euskal Herriaren irudi positiboa azaleratzen da. Kanpotik mundu osotik bisitariak ere etortzen dira eta noski azkenean gure ekonomian ere, ingurunean, gizartean, eskualdean badauka horrek bere esanahia, ez? Azkenean gure lurraldearen erakusgarri badela, ez? Kirola egitera datoz, baina kirol horrekin batera
gure lurraldea ikusteko era bada. Maila horretako lasterketa batek izan dezakeen eragina dela eta ingurunea zaindu nahian Jaurlaritzarekin eta Ihoberekin batera lanean ari dira, erronkagarbia izeneko proiektuarekin. Nun neurtuko deun, benetan 1.000 proiektuk dauken eragine egun horietan. Bai mugikortasun aldetik, bai hondakinen sorreran aldetik, hainbat atal neurtuko ditugu egun horietan. Metodologia honen helburua da ekitaldian parte hartzen duten pertsonak eta erakunde antolatzaileak kontzientziatzea ekitaldi jendetsuen garapenari lotutako inpaktu negatiboak arintzeko beharraz. Izan ere ingurune paregabeak zeharkatuko dituzte Aralar eta Aizkorriaratz parke naturalak. Oro har erronka eta laitasuna izango dira nagusi datorren astean. Batzuek helburutzat garaipena edo podiuma izango dute, beste batzuek aldiz helmugara heltzea. Abian da Euskal Abentura espedizioa. Ura, ura, ura! Euskal Abentura! Betirarik ez baina noiz bai, sinizarazi zenidan, doinu bat, zurekin, beterako izaren zela. Deura, aurra, berriatzago aurrengo gauean, egun senti berri batean zentzu. Gaur goizean aurkeztu da prentsaurrekoan laster estreinatuko den Bilborrok roka baino askoz gehiago filma. Estreinaldia Bilborroken bertan egingo da larunbatean uztailaren 6an. Kultura gaietan segiz, ze berri dugu Irati Egarrezkonaga. Korterraza Aire Zabaleko film laburren jaialdia abian da Gasteizen. Bihar uztailak 4 emango diote hasiera eta larun batera arte film labur eta kontzertuak eskainiko dituzte Artium Museoaren barruko plazan. Berez, Korterraza Gasteizko eta Arabako Aire Zabaleko film laburren jaialdia da eta ekainaren amaieran hasi eta irailaren erdialdera arte luzatzen da lurraldeko, Arabako, 40 herritan emanaldiak eskainiz. Baina, 15. edizio honetan, Korterrazaren Gasteizko programazioaren zatirik handiena uztailaren 4tik uztailaren 6ra izango da Artium Museoaren barruko plazan esan bezala. Publikoak film laburren 4 emanaldiz, 7 kontzertuz eta euskarazko ipuin kontaketa batez gozatu ahal izango duane Gebararen eskutik. Gainera, aurten film laburren aldeko ITB saria estreinatuko da, urtero zinemagile batek generoan duen implikazioa aitortu nahi duen saria hain zuzen. Aurten, joan den ostiralean zendu zen Txema Blasko aktore arabarra ere omenduko dute gainera. Gasteizko ekimenak 35 film labur nabarmenen aukerak eta proposatuko du, Arabako lanen presentzia handiarekin eta publikoak saritutako lan ugarirekin gozatuko duala nola, Europa izeneko lana, Ekain Irigoiena, Colorado, Sandra Gallego eta Pilar Gomezena, edota Eneko Sagardoiren Betiko gaua filma. Orain arte egin duten moduan, sarrera doakoa izango da, eta herritar guztiei irekita dagoen kultur jarduera baten barruan egingo dute. Bilboko udalak urtero antolatzen duen Bilboko kalealdia antzerketa arte jaialdiaren 25. edizioa hasi da dagoeneko. Astelenean eman zioten hasiera eta uztailaren 6 arte, larunbatara arte, iraungo du hainbat generotako eta adin guztietarako programazioa ekarri du kalealdiak 86 emanaldirekin hain zuzen Bilbon zehar
banatuko eren 86 emanaldirekin. Jaialdiaren gune ezberdinetan arituko diren 17 konpainietatik 7 bilbotarrak dira, eta jaialdiaren 25. edizio honetan parte hartzen dute besteak beste dab dantza konpainia, karrikan laguntzen proiektua irabazi zuenak, Eusko Orleans Band eta Kukai dantzak, Hortzmuga teatroak, Kamikaz kolektiboak, Loratzen dantza taldea, konpainia Maite Gebarak, Orain bi zirko teatro gorakadak, edota galdu ezin duzuen Estefania de Paz Asin konpainia Nafarra. Olvido Flores da konpainia honek eskaintzen digun emanaldi benetan bikaina, eta emanaldi guztiak doakoak izango dira. Baina, azmarratu behar dago, ikuskizun batzuetarako gonbidapenak hartu behar dituzuela, hartu behar direla, besteak beste, aipatu dugun Estefania de Paz Asinen Olvido Floreserako, Maite Gebara konpainiaren sustorako, eta Pau Palaus konpainiaren sotli ikuskizunerako. Jaialdiaren webgunean errezesbatu izango dituzue gonbidapenak errez. Bilboko kalealdia gainera, nazioarteko 3 estreinaldi ere proposatzen ditu, aste honetarako, Sun Circus konpainia suediar Katanoaren Gregarios, Tunel, Ipana Maleta konpainia Germaniar Irlandarrarena, ustailaren 5ean egongo dira hauek, ostiralean 5:00 eta 8:00 eta 4:00 eta Kasildandrearen parkean. Eta Eia, zirku konpainiaren Nuie, ustailaren 6ean egongo dena larun batean gaueko 11:00 Arriaga plazan, eta ikuskizun horrek emango dio amaiera 2024ko jaialdiaren programazioari hain zuzen. Eta asteburu honetan kaleko arten beste jaialdi bat, kasu honetan Lekeition. Ustailaren 5etik ustailaren 7 egingo baita Lekeitioko kaleka antzerki jaialdia. 34. edizio honetan ikusleak sensibilizatu eta gogoeta egitera bultzatuko ditu jaialdiak. Kaleka nazioarteko kale arteen jaialdiaren 34. edizioa da hau, eta hainbat herrialdetako lan eszenikoak, tailerrak, partaidetza instalazioak eta komunitatean sortutako kaleko arten sorkuntza eremuak ekarriko ditu Lekeitioko herriko kaleetara. Aurtengoan 11 izango dira Lekeitioko kaleetan zehar ikusi ahal izango diren ikuskizunak herriko gune esanguratsuenetara zein ez ezagunagoetara kale arteak eraman. Ez guztira 12 konpainia eta kolektibok parte hartuko dute jaialdian. Italia, herrialde katalanak eta Euskal Herriko beste txoko batzuetatik etorritako konpainia eta kolektiboak izango dira, besteak beste. Eta haien lanetan kaleko artetako alor desberdinak landuko dituzte. Adibide, antzerkia esan dugun bezala, baina baita ere kalejirak, klaunak, piroteknia, sormena sustatzeko espazioak edo gogo eta eragingo diguten bestelako espazioak. Larun batean esaterako arratsaldeko 6etan eta 8:30 inerte izango da Harri Kiskirrian zirko ikuskizuna. 7:30 larun batean baita ere antzarren dantza ikuskizuna izango da Izuntzako zubian, hau da itsaso gainean egingo da. Eta igandean arratsaldeko 7:30 plazan Kamikaz kolektiboaren Troia izango dugu ikusgai. Amaitzeko atzo zabaldu zuten Xabier Robeso margolariaren arrazoiaren eta emozioaren artean erakusketa. Donostiako Kendo Kulturetxean bizitatu ahal izango da erakusketa. Artista gipuzkoarraren lanek artea eta filosofia uztartzen dituzte, artea baita adimenaren eta arimaren bitartekotza egiten duena berustez, eta filosofia berriz hori asaltzen duena. Erakusketa iraiaren 4 arte bizitatu ahal izango da, beraz, uda osoa duzue horretarako. Simbologia bere biziko presentzia du erakusketa honetan, artistaren arabera simbologiaren bitartez, espirituaren dimensio eta leku izkutuetara iritz daitekelako. Eta oraindik ezagutzen ez dituen tokietara. Margolariak ibilbide luzea du egina erakusketei dagokionez, bai nazio mailan, baina baita nazioartekoan ere, eta bere lana filosofikoa, trascendentala eta simbolikoa dela esan izan da. Alde batetik trascendentala ezagutzen denaren mugak gainditzen dituelako, inkonsientean sakonduz, simbolikoa simboloen hizkuntzaren bidez adierazten delako. Esan bezala, erakusketa iraiaren 4 arte zabalik, eta asteleretik ostiralera bizitatu ahal izango da, larun batetan ordutegi pixka bat murritzagoan.
Ez dira gutxi bizi izandako amesgaiztoa epaitegian salatu dutenak, beste batzuak aldiz isilean mantendu nahi izan dute bizitakoa, kasu batean zein bestean tortura jasan dituzten biktima guztiek aitortza eta erreparazioa jaso dezaten sortu zuten Euskal Herriko torturatuen sarea otsailaren 13an torturaren aurkako egunean. Geroztik harremanak egin dituzte Euskal Herri osoko hainbat torturatuekin, baina urrats gehiago egin nahi dituzte arlo horretan. Gaiaz hitz egiteko gurean dugu Amaia Urizarde Paz, Euskal Herriko torturatuen sareko kidea. Ongi etorri, Amaia. Arratsaldeon, da mila esker aldez aurretik zuenean gure mezua igortzeko aukera emateagatik. Bai, eskerrik asko zuri, oso latza izan da, adierazi zuen Joxe Arregik espetxeko lagunei heriotza eragingo zioten tortura kasan ostean. Ez da gai erraza torturarena, isiltasun handia dago, naiz eta milaka kasu zenbaki bizitza eta bizipen dauden. Kriminologiaren Euskal Institutuak 5.000 kasu baino gehiago erregistratu ditu Eusko Jaurlaritzarentzat eta Nafarroako gobernuarentzat egindako ikerketan esaterako. Realitate hori jaso eta torturak sufritutako Euskal Herritarrak batzeko sortu zenuten Euskal Herriko torturatuen sarea, ezta? Bai, hori da aipatzen dizuna, ez? Guk gaur egun bai Nafarroan bai EAen ibakeko txostenak dauzkagun, onargi ikus daitekeen herri honek pairatutako torturaren dimentsioa, baina guk argi dugu labur gelditzen direla bertan ematen diren zifrak, ez? Torturatuen kopurua zoritzarrez askoz handiagoa dalako. Eta bide horretan gaude, sarea Euskal Herriko bazter guztietara zabaldu nahiean, eta alik eta torturatu gehienekin biltzeko. Denok batera agente aktibo izanik, aitortza eta erreparazioaren bidean aurre egiteko. Eta nola ez, lehen aipatzen dizuna, ez, garrantzia handikoa dugu, ikusten dugu, berriro ez errepikatzearen bermea lortzea. Nolako bilakaera izan du sareak, zenbat kide zarete orain? Ibilbidea, gure ibilbidea lehen esaten dizune, ez da laburra, berez guke Nafarroan gure kideek urteak daramatzate bidea jorratzen, eta haien esperientziatik eta haien adibidetik eta bultzada paregabeari eskerrez, sortzen da Euskal Herri osoko torturatuen sarea sortzeko autua, ez, eta beharra ikusten dugu. Gure kide kopurua lehen esaten dizun bazaia dela zehaztea, berez orain hasi gara, baina herriz herri eta eskualdez eskualde gabiltza kontaktuak egiten belaunaldi ezberdineko jendearekin, eta jendearen harrera ezin hobeagoa da, eta jendea gogotsu dago lantzeko, orduan badakigu gure kide kopurua edo egunero gehitzen doala eta zaila da zehaztea. Kontakizun osoa argitara eman behar dela nabarmendu duzu sarearen sorreratik, eta horretarako nola ez beharrezkoa dela aipatu berri duzun biktimak agente aktibo bilakatzea. Hala ere ez da pauso erraza izan behar gertatutakoa kontatzea, ez da? Gainera gu danetari gaude, ez, berez, batzuk igual atxilotutako urtengatik eta errestasun handiagoa izan dugu salatzeko, ez, edo ezagutzera emateko bizi izandakoa infernu horretan, baino egia da ditugula kideak inoiz ez dutena hauetaz ez dutena hitzetan jarri, ez, bizi izandako infernu hori, beste batzuek agian euren inguruko jende gertukoagoekin hitz egin dabenak, baina hori, danetari daude eta zaila da, berriro zure burua bertan ikustea, berpisten dituzulako egun horietako mamuak, eta horrek amets gaiztuak dakartza, eta mila historio, eta horregatik eguk garrantzia berezia egiten dugu zaintza arloan, ez? Uste dugulako, gure sendatze prozesu horretan beharrezkoa dela zaintza bat izatea, eta horretan ere gure sareak bide bat eman nahi dio horreri. Lagungarria da orduan biktimentzat horrelako sare batean parte hartzea, hau da elkar zaintza ere sortu daiteke hor, ezta? Guzti dugu gainera, azkenean gudanak torturatuak gara, ez, eta beti da errezagoa zure berdina edo antzeko egoera bat bizi izan duenarekin partekatzea, eta eta aldean sentitzea, etzarela bakarra, eta denok ditugula gure beldurrak eta gure mamuak, eta errezagoa da gure artean lortzea ulertua sentitzea, ez? Ez da, sentitzea bakarrik ez zaudela bide honetan, eta zoritzarrez asko garela.
Eta hedabideetara begira euskal instituzioetatik torturaren aitortza eta reparaziorako bidean aurrerapenak egiten dabiltzala dirudi, esaterako torturatuen aurkako adierazpen bat onartu du Iruñako udalak 40 urteko etenaren ostean, eta Eusko Jaurlaritzak biktima gisa aitortu berri ditu Legorretako 6 herritar, bide zuzenetik gabiltzala esango zenuke? Bai, noski, bidea pausuz pausu egin behar da, baina oraindik badugu bide luzea egiteko. Herri honetan belaunaldi asko izan gara torturatuak eta zoritzarrez modu sistematikoan aplikatutako tresna izan da herritarren kontrako bortza. Eta aitorta bakoitzaren atzean zoriontasuna baldin badago, zoriontzeko kontu bat baldin bada ere, argi dakigu gure esku dagoela aitortza eta erreparazioaren bide horretan pausoak emotea, ez? Azkenean belaunaldi asko gara, egoera politiko ezberdinetan atxilotuak eta torturatuak izandakoak, eta ondo daude aurrera pausoak, baina ahaztu ezin duguna da bidea luzea daukagula egiteko oraindik. Azken berrekin lotuta, Euskal Herrian torturakiko ikuspuntua aldatu dela esango zenuke, urte luzez izan den isiltasuna apurtzen hasi dela uste duzu? Izan liteke, ez dakit errezagoa den onartzen, errezagoa da onartzea herri honetan tortura egondanik, lehen esaten izunez, belaunaldi ezberdinetako jendea garelako, oso belaunaldi ezberdinetakoak, horrek esan nahi du herri honen kontra tortura arma sistematiko bat izan dela urte asko eta asko iraupenarekin, eta orduan agian erreza da batzuentzako onartzea Guardia Zibilak edo Polizia Espainolak herri honen kontra erabilitako bortza, baina ezin ditugu ahaztu, ez horren urruti izan badirala edo baditugulak ideak eta herritarrak ertzaintzaren komisaldegietan ere torturatuak izan direnak, eta ez horren ez oin dela 40 urte. Bai, eta horrek ere kontutan izan behar dira, eta nik uste dut horiek direla gehien kostatuen direnak, ez? Gaur egun ez horruti dauden kasu horren onarpena. Denborak ere agian eragina ere badu kasu horretan, hala ere aitortza merezi dute guztiek zalantzarik gabe. Duela astebete, torturaren biktimen aldeko nazioarteko egunean, agerraldia egin zenuten Bilbon, tortura kasuak ahazturatik ateratzeko auzolan erraldoia iragarri duzue, zein da zuen asmoa, zer da egingo duzuena? Oine asmoa esatea du, momentuz guk plantatu duguna da, hemendik udazkenera, ez? Udazkena aurretik egingo ditugu bilerak herrietan eta eskualdeetan, gure asmoa lehen esan bezala da, ahalik eta torturatu gehienetara heltzea, saretzea, kontaktuan jartzea, eta datorren otsailean, otsailaren 15ean, gure asmoa da Donostin egitea agerraldi masibo bat, non torturatuak bertan agertzea, eta gure sareari aurpegia jartzea, ez? Eta hortik aurrera lana badekogu egiteko, baina danon artean perfilatu beharreko bidea da. Lan handia duzu beraz aurrean, sarea untzon eta zabaltzen jarrai dezazuela. Ea laster Euskal Herriko torturatuen sareko berri gehiago dugun, mila esker Amaia. Mila esker zuei, da aldez aurretik esan bezala, mila esker Oiartzuna bateagatik.